hori da, guardiak aldera, ordu batak aldera pasatuko da, bai, eta bai, hori oso ondo egongo da, importante izango da, bai. Bai, garrantzitsua da, ez da jendeak ikus dezan nolakoa den Euskararen aldeko korrika. Egun argiz, gainera Euskararen aldeko korrika, ezkerralde baten jendetsu izango da seguro, beti izaten da jendetsu, hori espero dugu, jendetsuena izatea espero dugu, eta bai, oso importantea, ea eguraldiak laguntzen duen. Nola izango da edo, zein izango da aurten leloa? Leloa da Euskara gara. Bai, eta bueno, nik uste dut leloa oso erraz ulertzen dela, guztiok gara Euskara, guztiok eskola herritarra gara, berdin dion handik zatozen, Euskara jakin ala ez jakin, eta guztion laguntzari esker Euskara aurrera atera behar dugu, helduen euskalduntzea erdigunean jarri nahi dugu, eta horregatik Euskara gu gara ez, pertsonok gara Euskara, eta hori da leloa, leloaren muina. Badakigu ja leloa, ordutegia, bai. Baina badakigu nola sartuko den ezkerraldera korrika? Vale. Badakigu Erandiotik etorriko dela, baina nola izango da sarrera hori? Erandiotik, itsasadarretik Barakaldora sartuko da, baina momentuz ezin dugu aurreratu zein izango den modua, ez? Aukera desberdinak aztertzen ari gara, eta bueno, berrien arabera, jakinaraziko dizuegu, zuek lasai. Hori sorpresa bat izango da. Momentu sekretua edo. Sekretua da, bai. Baina zer berrikuntzak dakartza aurtengo korrikak? Ze berrikuntza? Bueno, ez dakit berrikuntzarik dakarren, baina bai, beti bezala egingo dugu, ez? Gu saiatuko gara korrika herriaren izatea, ezkerraldean, bai, eragile desberdinek parte hartuko dute beti bezala, hori da azkenean importanteena. Bai, korrika herriarena da, eta, bueno, herriko eragileek erabakitzen dutenaren arabera, edo guk erabakitzen dugunaren arabera, gauza bat ala beste bat egingo dugu, bai. Argin edo hortxalak, noiz egongo dira salgai? Badaude salgai. Bai? Petoak badaude salgai, bai, petoak badaude salgai, azarotik edo, beraz, edo euskaltegietan erosi, edo dendetat, badaude korrika dendak, ezkerraldean horten ez daukagu, baina Bilbon badago. Eta hala da guztiz ere, euskaltegietan, bai, saltzen ditugu, bale? Eta kilometroak otsailetik aurrera. Hori importantea da, jendea hasi dira ja, eta orduan otsailetik aurrera salgai egongo dira kilometroak. Adibidez hemen... Barakaldon saltzen ditugu euskaltegian Santurtzin ere bai. Ez da Onda Portugaleten gauza bera. Sartu, etorri euskaltegietara eta galdetu. Guk hemen baditugu salgai, baina agian igual zestauk bakarrik egon batzuetan, edo euskaltegi bakoitzean modu batean egiten da. Baina salgai egon badaude. Korrika da aekari diruz laguntzeko eta euskarak adera ateratzeko. Oso polita izan da, Peio Reparazen abestia entzuteaz, aipamena egiten diola ezkerraldeko aekari. Bai, oso guretzat oso arrogotoko modukoa da, bai. Entzun genuenean, harrituta geratu ginen, ezin genuen sinetzi, eta gainera hori, arrotasuna eta maitasun hori ere adieraztea importantea izan da, bai. Gainera nola esaten du hitzak ezkerraldeko AEK... Lurra zaretuz. Lurra zaretuz lurra. Hori da. Oso zaila da lurra zaretzea ezkerraldean, ez da euskara zabaltzea ezkerraldean. Ez dakit ia zaila edo erronka. Erronka bada, oize. Bai, azkenean gure erronka da helduak alfabetatzea euskaraz. Bai, orduan, AEKak helduak alfabetatzen ditu, eta gero ari gara kalean, espazio desberdinak sortzen, hori egiteko, hain zuzen ere hori egiteko, bai. Euskara kalera ateratzeko, helduak euskaraz erabiltzeko, eta gero eta espazio gehiago sortzeko euskaraz, bai. Egia da, inguru euskalduna ez dala, ezkerraldea, baina ari gara. Ezin dugu esperantza galdu, bai, lanean ari gara. Ezkerraldeko AEK saretuz lurra, Artzai gazte bat kontu zarretan, Barinako bidane baskaran. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik mende baldera. Junkeraren fandango berri bat ezala, bidaia berri baten bila. Korrika! Arranoaren egaldia lumadi berriaz. Korrika! Irintzi zarra da hogaztetan, gailur berrietan. Lau buru
bat gato, batean baino euskara gara. Ilargirik gabe, marea gora, nola bestela, nola bestela. Maitasun eskutitz baten bide luzea, Sibertikan mende baldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, bidaia berri baten